Zaintza familiarrak, vale, tradizionalki, etxeko lanak bezala, emakumei edo ongezkei atxikitu zai izkien bete beharrak izan dira, bueno, esan beharrik ez dago dengonak direnak ez, baina, bueno, bada espada, esango dut. Bueno, laurogeiko hamarkadan, liburuen berriro, iaia uneko hirurogeian, emakumeak ari dira zaintza familiarreak egiten, berdin zaitu mena edo pertsonen nagusiena edo gaizoen, zaintza familiarrak esaten dudan, guztiak sartu ditugu. 2013an, ba, ikusten dugu, presentzia gutxiagoa duela, eta liburu sarituetan, ba, liburuen erdietan agertzen direla. Berrirore etxeko lanetan bezala, ba, zaintza familiarrak, gizonak bakarrik horren ardura izatea oso liburu gutxitan, agertzen dela, eta biak agertzea, hori izango litzatekela berdintasun eredu bat niretzako, ba, ikusten dugu, gero eta liburu gehiagota. Hemen ere, zaintza familiarretan eta etxeko langetan ikuste dut ezin dugula hitz egin genero arrakala dekin amaitu dugunik.